Gaur goizian ez natu egindako logena, zure musutan pentsatzen gutxaroka zarela, baina ikongi batak idio libre garela, ta gure sentimenduak elkarturik daudela, jakin gabe norekin zauden, musukatzen edo gipasetzen, animoz zure planaritzaren, zure ikusten mazaitu biziontatu daten. Azken maite, araugarren, norekin zure buruaren. Azken maite, araugarren, norekin zure buruaren. Eta zula inoizan norberen azarela, libre baigara guztio eta hobera horrela, inoren menpez. Menua urte betetzea kantuak proiektuak herriko agenda eguraldia kultura asmakizunak eta askoz gehiago. Bergarapiko irratia. Kaixo lagunok, arratsaldeon. Ongi etorri gure Bergarapiko irratsaiora. Hemen mikrofonetan Aia eta Marian ari gara aurkezlen lanetan. Gaur, otsaiak 5, 3. mailako A taldeko ikasleak izango ditugu gurekin batera hemen zuzenean. Gaurko irratsaiak entretenigarria daukagu. Beraz, belarriak zabaldu eta adi egon. Bueno, hemen ditugu irratsaidoko lehen partaideak. Nortzuk zarete? Kaixo, gu Salma eta Marua gara. Eta zer ekarri diguzue? Eguraldia kontatuko dugu. Nahi duzuenean. Gaur rainoetuta egongo da eta temperatura baxuena 5 grado izango da eta temperatura altuena 13 gradokoa. Bihar eguraldia antzera jarraituko du. Ostiralean euria egingo du eta temperatura gaurko antzekoa izango da. Astebururako euri pixka bat espero da. Lan bikaina, eskerrik asko. Prest dugu hurrengo partaideak nor zara? Kaixo, Joakin naiz. Eta zer ekarri diguzu? Gude gelako berriak ekarri ditut. Aurrera entzuleak zain dituzu. Otsaiak 11 LH2 eta LH3koak piszinara joaten hasiko bada ikastadoa egiteko. Bertan ondo igeri egiten ikasiko dugu eta jolasak ere egingo ditugu. Oso ondo pasatuko dugu. Gozatu piztinaz. Hurrengo partaideak entzungo ditugu. Jarraian, nortzuk zarete? Arratsaldeon, gu Demi eta Imar gara. Eta zer ekarri diguzue? Hilabete honetako kanta eta aste honetako esaldi aurkeztuko dizuegu. Nahi duzenean.
Hilabete honetako kanta ilargia deitzen da. Eta Kenzazpi taldeko kanta da. Kenzazpi Gernikako taldea da. 1986 urtean sortu zen. Eta 8 disko atera ditu. Taldekideak Jon, Igor, Beñat, Iñaki, Jon eta Einaut Elorrieta dira. Ilargia kanta 2003 urtean atera zuten eta oso famatua izan zen. Amodiozko kanta da eta oso doinu polita dauka, espero asko gustatzea. Orain aste honetako esaldia aurkeztuko dizuet. Eskolan askotan ez nahi dut esaten dute, baina ez dago ondo esan da. Ez dut nahi esaten da. Gogoratu denok. Primeran egin duzue, eskerrik asko. Hemen ditugu hurrengo partaideak. Nortzuk zarete? Kaixo, gu Emanuel, Aimar eta Lara gara. Eta zer ekarri diguzue? Guk txisteak ekarri ditugu. Nahi duzuenean. Jonek baseriko Aitonari galdetu dio. Aitona, betxuri beltzak ematen al du txokolatea? Txomin euskeraz ikasten ari da. Ea, Txomin nola esaten da puerta euskeraz? Atea oso ondo eta puerto ateo. Pertsona bat medikura joaten da eta esaten dio. Aste bat daramat ez duela urik edaten jangabe eta lo egin gabe. Zer uste duzu daukadala eta medikuak esaten dio. Goze, garria eta logurea. Zelako onak, eskerrik asko. Prest daude hurrengo islariak nortzuk zarete? Kaixo, gu Paule, Sara, Dilan eta Nora gara. Eta zer ekarri diguzue? Sorion tartea aurkeztuko dugu. Aurrera ba! Otsailaren 3an LH4ako Ane Ramosen eta LH bat ako Aitana Lopezen urtebetetzak izan ziren. Otsailak 4an LH 6ako Elena Rodriguezen eta Luken Kordonen urtebetetzeak izan ziren. Gaur LH bostako Kylie Montenegroren urtebetetzea da, zorionak. Bihar otsailak 6 Laura Garai jangelako monitorearen urtebetetzea izango da. Otsailaren 7an HH2ko Jali Lege Janosen urtebetetzea izango da. Eta HH3ko Maria Mandereñaren urtebetetzea izango da. Otsailaren 8an HH5ako Maruan Sefion eta LH1bko Karoli Ripazen urtebetzeak izango dira. Eta bukatzeko otsailak 11an LH2ko Mohamed Bouta eta jangelako sukaldaria Lourdes Camposen urtebetetzea izango da. Zoriona guztioi! Bukatu baino lehen azkena atala ekarriko digute. Hurrengo esatariak nortzuk zarete? Gu Adnan eta Aron gara. Eta zer ekarri diguzue? Ezetz asmatu tartea aurkeztuko dugu.
Aurrera nahi duzuenean. Aurreko asteko LH bat, 2 eta 3. mailako erantzuna eguzki lorea zen, eta irabazlea hau da LH bat A-ko Aitana Lopez. Zorionak. Aurreko asteko LH lau, 5 eta 6. mailako asmakizunaren erantzuna elurra zen, eta irabazlea hau da LH lau A-ko Josue Ostogain. Zorionak. LH bat, 2 eta 3. mailakoen asmakizuna esango dut. Hegazti bat da, lepo luzea du, baina ez du hegan egiten. Zein da? Errepikatuko dut. Hegazti bat da, lepo luzea du, baina ez du hegan egiten. Zein da? LH lau, 5 eta 6. mailakoen asmakizuna hause da. Zurea den gauza bat da, baina besteek zuk baino gehiago erabiltzen dute. Zer da? Errepikatuko dut. Zurea den gauza bat da, baina besteek zuk baino gehiago erabiltzen dute. Zer da? Erantzunak zuzendaritzaren sarreran dagoen kutxan sartuko ditugu. Datorren asteko saioan esango dugu irabazlearen izena. Eskerrik asko. Bueno, lagunok, agur esateko ordua iritsi zaigu. Oso gustura aritu gara zuekin. Hilabete honetako kantarirekin utziko zaitu ezte. Agur eta datorren astera arte ondo izan. Esaiozu euriari berriz ezatzeko, esan bakardadeari gaur ez etortzeko. Na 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 na. Eusten nauen soka zara, etortzen nauena, ametsak sortu zizkidana, galtzen dituena. Na na. Esan sentitzen dudana, ez dela egia, une baten sinisteko.